Amiantoari beste bi eratara deitzen diote haren biktimek. Hiltzaile isila, esaten diote, baita mehatxu ikusezina ere. Pentsa, Ego Euskal Herrian, 1973-tik gaur arte, 1944 pertsona hil dira amiantoak eragindako gaixotasunen ondorioz. Asko eta asko, biriketako minbiziagatik. Arazo larria ikusarazteko, asteon amiantoaren biktimek euren elkartea sortu dute Nafarroan, Adaban, izenekoa. Bultzatzaile gehienak, Altsasuko Zunzundegi, Lesakako ArcelorMittal eta Tafallako Luzuriaga enpresetako langileoiak dira. Eta aurrerantzean, Nafarroko biktimei eta familiei laguntzen saiatuko dira, Asbiamie elkarteak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan egiten duen bezala. Hori da, eskakizun argiak egin dituzte Asbiamiek eta Adabanek. Batetik, aitortzea amiantoagatik gaixotutako langileak, eta bestetik, funts bat sortzea kalte ordainak emateko. Espainiako Kongresuak konpentsentzio funtsa sortzeko eskatu zion Mariano Rajoyren gobernuari, baina oraindik ez da sortu. Madrile pausurik ematen ezpadu, Eusko Legebiltzarra eta Nafarroko Parlamentua deitu dituzte funtsa sortzera. Ego Euskal Herrian, 11.376 pertsona daude izena emanda amiantoarekin lan egin dutenen zerrendan. Hoietatik 2.876 Nafarroan. Adabanek salatu du amiantoari lotutako oso erat eritasun gutxi, gaixotasun gutxi sartzen direla gaixotasun profesionalen erregistroan. Eta eskatu du amiantotik eratorretako gaixotasunen erregistro bat egiteko Nafarroan.